behin eta berriz. Herritarrek aukeratutako ordezkari demokratikoen artean sortu eta garatu genuela udalbiltza. Ez die graziarik egin. Demokrazia esplikatu diegu, geure esperientzia xumetik. Demokrazia azaldu diegu, epaiketa antidemokratikoa agerian utziz. 1989an Euskal Herria berezko nazioa dela eta Euskal Herritarrak eskubide guztien jabe direla aldarrikatzeko. Bigarrena, Euskal Herriaren egituraketa politikoa eta instituzionala bultzatzeko lehen udalizaerako lehen instituzio nazionalean esparru erkide bat eratuz. Hirugarrena, Euskal Herria nazio bezala eraikitzen sustapen lana egitea gizarte eragileekiko elkarlanean, hainbat arlotan, hala nola, hizkuntzan, sozioekonomian, kulturan, lurralde antolaketa edo eta giza eskubide zibil eta politikoen babesean. Hau da, Euskal Herriko auzolan erraldoian. Laugarrena, udalen arteko elkarlana bideratu, herrialde guztietako udalen arteko lankidetza instituzionalaren bidez. Eta bosgarrena, Europako eraikuntzan eta nazio artean oroar, Euskal Herria nazio bezala eskubide dun subjektu bezala aldarrikatzea, nazioarteko zuzenbideak ezartzen dituen arauen arabera. Arrez gero, pasadiren urte guztietan ere, udalbiltzaren batzar nazional guztietan lehenengo zeregina printzipio nagusi hauen berrespena izan da. Eta gezurra badirudi ere pozik gaude, indartsu gaude, zuei guztioi esker, eta indar horrek